Pinturak ez dauz salgai, ezin die saldu, arrazoizkoatik, eta horregatik esaten dutzue begiratzeko, behin baino gehiagotan etorteko, liburuzko horretan fotografisak dauz, eta baita ere sarreran dauen kartel horretan fijetako. Kartel hori Marifran, guretariko batek egin dau, eta hor jartzen du, letra batzuk, zein San Pilar, alaba, arreba, aizpa, laguna, militante, antikapitalista, internacionalista, emakume feminista. Gozatu izazue, eta esaten dut, eta alde batetik hemen vitrinatan dauz bere gauza batzuk, hor fotografisa pasauko di, ez hainbeste margo euken danak ezin izan ditugu kolokau paretetan, eta hor pasatzen joango die, oin bera dago hor bere txakurrakin, da gero pasatzen joango gara, eta, mila esker, etorri izanagatik, eta gozatu ezazue berak alana izango leuke.